Askotan zalantzak eukitzen dugu. Bueno, horta etorriga, esperimentatza etorriga. Zalantzak zer erabakiko dut ontan, zerekin asmatuko dut, hau alda erabaki zuzena, hau alda nik benetan desio dutena. Bai? Zalantzak bizitza edertu iteute. Egia ez baken duke zalantzikan, ze bizitza sentzillo ez? Zein da proposamena, betikua. Eo zein zalantzazunin, onartu zalantzazula hoi hasteko. Onartu zalantza eukitzen ezakela. Eta behitu zure energiak nola dauden, ekilibratuk daude. Zure maitasuna, zure inteligentzia, zure ekintza energia ekilibratu daude. Edo zalantzatik eskapatzeko gauzak initzen jozu zalantzari dakazun beldurragatik, edo zalantzatik atetzeko zure ustez bestik zure gandik espero duten hori iten eontza urtetan. Zer da benetan zuk desiozuna, zer da benetan zu elikatuko zaituna, zer da benetan 80 urte betetzen juzunin, zer da ze ongo zaharro, ze in izanaz edo ze ez egin izanaz eongo zaharro. Eta gure erabaki guztietan ohartuko za, beti dakazula maniobratzeko aukera, batetikan sentitzen hasten zan momentutik, ohartzen zan momenturaino eta ohartzen zan hortatikan ja gauzatzen zuen mundu fisiko hontan erabaki joi adierazten zuen edo nolabait gauzatzen zuen uneaino. Hor dakazu. Puntu hortan, hor da zure ikasketa eta neria, bakotxek ikasketa forma ezberdinekoa du. Nio ikasketa nagusina da, sentitzen zuen desiozun benetan zutzat ona dela dakizun hoi, gauzatzeko adori euki. Batzuntzat, eta hor sartzen da gizakian ezberdintasuna, batzuntzat da lan gehiago itea, beste batzutan da lan gutxio itea, beste batzuntzat da opor gehiago hartzia, beste batzuntzat da tarte gehiago hartzia. Era guztita, gizaki guztiak, nik ezautza joten gizaki guztiak gorputzin gaude. Bai? Horrek egiten gaitu gizaki, bestela izango gineke, izaki energia, eta orduan, bestera batea bizitzen da. Oin Michael Newtonek batu liburuk idatziak, energiai edo harimai dagokion ibilbideri buruz, ze evoluzionatzen jarraitzen dugu. Orduan, nondo, gakua nondo, ez? Gakua, no? Zutaz ohartzen za edo ez. Eta, Antonio Machado niz batzuk, gazteleraz, camino ante, no hay camino, se hace camino al andar. Zerta zeongo zaharro, lotura batutzeko dut hemen. Benen itzan Joan Manuel Serrat entzuten, kanta honekin. Itz zora harri dio, erki, musika erra jarri zian. Ohartu. Ibilbidea bukatu ingo da. Aragilizko gorputzau utzin berko dugu. Zertaz eongoa arro. Ze in izanaz, ze onartu izanaz, zenbat garatu izanaz edo ez, edo bakotxa bere barrua. Erra.